harreman dantzari. Kaixo, hemen egiten dituzue dantza ikastaroak, ezta? Bai. Eske, ate hori eta ondokoa berdinak dira eta lehen nahastu egin naiz. Zuk dituzen atzo, ezta? Bai, ni atzoko berdinak. Aurrezkoa dantzatu nahi dut. Ze, aurten nire lagun bat eskonduko da, Mikel Pablo. Mikel Pablo eskontzen da. Eta orduan nik nahi diot aurrezkoa dantzatu. Bueno, txikitatik ezagutzen dut. Ikasi dugu gela berdinean. Eskola berdinean. Eta oso eskontza berezia da. Ze, 10 urte daramatza neska berdinarekin. Eta, inoiz dantzatu alduzu? Bai, 3 saiatu naiz aurrezkoa ikasten. 3 aldiz ikastaro berdina egin dut. Aizu, eta 3 aldiz gauza berdina gertatu zait. Horkatila bihurritu nuen, eta medikoak esan zidan zela zaintiratua. Kontuz ibili, bera eta berdina izen ondokoekin. Ikasgela bera esaten dugunean, bakarraz ari gara. Ikasgela berean ikasi dugu. Ikasgela berdina esaten badugu ordea, bat baino gehiago ari gara. Ikasgela hauek berdinak dira. Lehenengo eta behin, oinetako hiek kendu, ze bestela ezin dugu zer egin. Oinetakoak, bale, oso. Zapatak kenduta eta galtzerdiak biztan. Bueno, eta Mikel Pablo eskonduko zaigula. Bueno, faltan botako dut. Ze, harreman oso estua daukagu. Bai, baina has gaitezen, Vale. Lehenengo eta behin, hasierako posizioa jarriko dugu, beraz, oin ezkerra, eskuinaren aurretik, Bai, oso ondo. belaunak zuzen, aurrera begiratu mesedez, eskuak ere pixkat zabaldu. Faltan botako dut zure laguntza. Eskontza egunean. Lasai, oso erreza ikusko duzu. Bai. Bueno, hortxe, prest gaude? Eta zuri gustatzen zaizu aurrezkoa bakarrik dantzatzea? Bai. Bai, Zergatik, galdetzen diazu? nik hemen neska katxarro batzuk botatzen ditut faltan. Kontuz ibili faltan bota esapidearekin, ez baita aukerarik egokiena. Norbaiten utxunea sumatu, edota norbaiten falta nabaritu esango dugu haren ordez. Ordu bete daramagu pausu berbera egiten. Nila, ezin du gehiago, Motel, dantzan ikasteko ez dago beste bideik, Egin eta egin, ez dago besteik. Irakasle gogorra zara, Zure eskolen falta ez dut sumatuko. Seguru azkenean gustora arituko zerala eta gero bueltatu nahiko duzu fandango, harina eta beste gauza pila bat ikastea. Bai, zera, hori oso arraroa izango litzateke, Bueno, gauza arraroagoak ikusi dira, adibidez Mikel Pablo eskontzea. Nabarituko dut haren utxunea, Ze, harreman oso estua daukat Mikel Pablorekin, bai. Zuk uste duzu harreman berbera izaten jarraituko dugula? Bai, noski, lagunak betirako dira. Bai, betirako, bueno, hori esaten duzu, Mikel Pablo ez duzulako ezagutzen, bestela etxe nuke gauza bera esango. Bueno, bazen, venga. Jon Maia dantzariarekin gaur Kermanek ikasi du ez dela gauza bera, berdina eta bera. Beraz, kontuz ibili berdina eta bera izen ondoekin. Ez baita gauza bera esatea ikasgela hauek berdinak dira, alegia ikasgela bat baino gehiago, edo ikasgela berean ikasi dugu ikasgela bakarra kasu hortan. Horrez gain, norbaiten utxunea nabaritu edo zerbaiten falta sumatu esaten dugu euskaraz. Eta beraz, baztertu egingo ditugu faltan botako zaitut bezalako esaldiak. Eta zuek, Kermanek bezala egin dezakezue euskaraz hitz egiteko. Gauza bera, alegia, honekin edo harekin, baina egin.